Kolore gorri, gustu sukratu goxo batekin. Xapata gereziak ederki ondu dira arbola untan. Itxasun, Mariska Seno laborari eta gerezi ekoizlea mota unen biltzen, ari kausitu dugu ahatsalde untan. Beroa handia izanik ere motivazioa hor da, aurten usta emanko da. Gure etxean bederen jaz baino pixka bat gehiago bildu dugu eta jaz urte ona zen zinez. Aurten loratzea biziki goizik abiatu da eta horrek egan nahi du badela beti arrisku bat apirilean horma edo ahia heldu bada, beti arriskutsua da. Baina azkenean usaian baino goizau biltzen dugu eta hala ere untsa. Ekoizpena sustatzeko, Xapata elkarteak AOP sormarka ardiesteko desmartxa abiatu zuen duela zonbait urte. Urrats garrantzitsua urten, INAO egiturak eremua aztertuko baitu laster, elkarteak 76 herri proposatu ditu. Azkainetik 1000 franka eta Pirineoak bestaldetik, hori da pixka bat muga, eta behaz Lapurdi eta Basenaferroko parte bat sartzen da eremu hortan, eta orain ikerlariek eganen dute onargarri den edo ez, zonbait hilabeteren buruan. Xapata elkarteak 20 bat ekoizle konda ditu gehienak itxasun kokatuak, usta ezpada oraindik bururatua ekoizleek espero dute 8 tona gerezi biltzea bederen.